Kaixo lagunok, ni Kati naiz, eta hauxe da nire aurkezpen bideoa. Nitaz jakin beharko zenituzkeen 10 gauza. Ni Kati naiz, baina Katixa da nire izena. Ez Katalin, ez Katalin, ez Katelin, ez Katilu, ez ezer. Katixa. Katilu, zer moduz dago etxeko katutxoa? Entzun duzuen hori nire aita da. Nik ez nuen aukeratu, baina tira horixe egokitu zitzaidan. Niretzat aita, eta zuentzat Joxan. Oso neska alaia naiz, eta langilea, eta argia. Sinisten didaztu, ezta? Baina bueno, zerbait txarra ere esan beharko dut. Esaten didate urduri xamarra naizela, eta astoa baino egoskorragoa naizela. Baina hori esaten dute, ni enagoera bat adoz, Hau Maitane da, nire laguna, eta nire neska laguna. 2 urte daramatzagu elkarrekin. Asko da, ez zaizu iruditzen? Ba niri dita pasatu zait. Hain da maitagarria. Eta beste hau nire kuadrilla da. Asko gustatzen zait haiekin parrandan ateratzea eta lertu arte dantzatzea. 8 gara, baina oso desberdinak, Hori bai. Nire benetako zaletasuna sukaldaritza da. Bai, sukaldaritza. Interneten errezeta bereziak bilatzen ditut, eta gero nik nire ukitutxoa ematen diet. Adibidez, pizza ananarekin oso ezaguna da, denok ezagutuko duzu, ezta? Baina anana makarroiekin probatu bat duzu ez? Kirola ere egiten dut, yoga eta spinning. Bai, badakit oso ezberdinak dira, baina batzuetan horrelakoa da bizitza, jin eta jan. Sasoian egoteko oreka bilatu behar da, bai kapotik eta baita barrutik ere. Zurich da ezagutu dudan iririk politena. Maitanerekin joan nintzen aurreko urteko gabonetan. Elurra mara egin zuen egunero. Izena proposa jarri zioten iriari. Zurich, zuri zegoen. Eta azkena, sekretu bat. Oinetako behatz bat besteak baino askoz luzeagoa daukat. Erdikoa. Eta galtzerdi guztiak bertatik zulatzen zaizkit. Baina ez dizuet erakutsiko, ze ez da oso atsegina. Eta oraingoz hauxe da guztia lagunok. Orain badakizue zerbait gehiago nitaz. Nahi duzuen arte, aio!